Zalapartari batek mantentzen du pulsoa. Eta bestea sartzen da tartetan. Orduan, hasten da txakun legal egiten. Eta bestea, igual, esaten du, orain derrena. Orain txakun, derrena. Eta hola improvisatzen, edo azeleratzen eta... Dira formulak apur bat repetitiboak, ez? Gauza bera, demorazoan, eskarrago, motelago, baina gauza bera demorazoan, ez? Musika mota hori, errepetizioak egitea, folkloren oso normala dela, baina ez bakarrik gure folkloren, bai, Afrikan, jende danborra jotzen dutenen errepikatzen dabe formula berdina, orduak eta orduak. Da minimalismo mota bat, bakizu zer minimalismoa? Minimalismoa da, arten, korrente bat, 60 hamarrekoan lehenago agertu zen, baina zer minimalista da, ez dakala hornitura askorik, dakala bakarrik importantea. Adibidez, txalapartan nahiko instrumento minimalista da. Eko egurra. Egurrez, jo egurrean. Ez dago, gehiago egitez. Gela minimalista da, edo don gela etxean oso minimalista bada, zer dota? Bastakit, maia,